A ver, prest, Vale. Hitz bat. Jesucristo Superstar. Marijaia. A ver, Ibai, hitz bat esan du. Ai, barkatu, eske besoak altzatu dituna zama emozionatu naiz. El pájaro espino. Joder. Joder, tesa, irudizirala. Gero nire izateria. Ja, ez egaka hasi denez, ba... Handia. Kostatzen zue, ba, Bueno, nire txanda da orain. Neria, ne. Hartu papertxo bat. Bitz ditu. Chariots of Fire. Nola, inglesez du balio. Zergatik ez. Eta gaina irudizitu, idale hor jotake. Ze pelikula da horit? Ba, hori, musika hori daukana. Tan. Joder, susko gurdiak. Zein? Carros de Fuego. Hala ere irudizitu. Ja. Bai, ez du balio. Esan lezu esan bitz zituela. Zertan ari da? Ba, beste zerbait adierazten nahi da, ez? Bai, zenbat ezagun. A ver. 10, 20, 30, 40, 100 metro! Ono! Bai! Joder, gizte hona zean. Eta zuze pelota. Bueno. Venga, beste bati. Ai, ni. Bitz. Dirty Dancing. Baina esan lezu esan ingelesez... Ja, bueno, baina pelikulo deitzen da Dirty Dancing edozein herrialdetan eta edozein hizkuntzetan. Sócrates. Hori pelikula bat alda. Hombre, ni jonitzan ikustea mutilagunakin, bueno, ikusi, bakizu, Ezak dakizu, baina Sócrates pelikula bat baino, ba... Bueno, hitz bakarra da, ez du balio. Badakit! Nik ere bai. Nik ere bai! Kolpez kolpe! Hori bai pelikula derra! Az gaitezen. Waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. I'm the sauce and spaghetti, put it on you kinda. Kaixo, Nerea. Kaixo. Ongi etorri. Eskerrik asko. Asko eskertu dizut, zurea azken elkarrizketa izango da. Denboraldiko, bai, denboraldiko azken elkarrizketa izango da. Bueno, elkarrizketa guztiak etxan honekin egin ditut. Baina gaurkoan, nola azkena denez, kenduko, pizkat zikloa iztearren. Vale. Bai, da, zerbait simbolikoa. Nire alternatiba, ikusita nolakoak diren zure bideoak, ziran jartzea nik filtroak nire buruari. Asko sobeto, nahiago, Bai, urduan esan, bueno, jaketak izkiran egiten, pues, analogiko, espenia analogika nahi, duan. Zer dia bihotzak? Bai. Bai, beda. Ai, ama, ze ona. Ze ona. Bueno, hoy dela gutxi estrenatu da 5 lobitos filma, eta zuk bertan parte hartzen duzu. Bai. Zure lehendabiziko pelikula izan da? Esango nuke baiet. Esango nuke baiet, horrela... Bai, hain maila profesionalean, bai, lehenengoa. Bai. Eta zen izan da zure papera, film hortan? Pues, egitain batena, Ez da egia. Bai, oso interventzio txikia da, baina egia esperientzia bezala izan zela oso polita, zeren, aparte de nik medioa ezagutzen nula, lan egiteko modua kasi gidoi bat zegoen, baina improvisaketa ere jartzen zen hor erdigunean,
estenara iritsi aurretikan, aktorea eta biok sartzen dien komun batean eta esplikatu behar dio nola erabili makinilla bat. Eta esaten gero, bueno, pues venga, traka, eta gero ja sartzen zen estena. Eta, iritzean lan egiteko oso modu kuriosoa, hau da, gero ja onera jotez, piskatxo bat, fluidu iten zuen asuntoak. Orduan, oso polita, oso esperientzia polita izan da, eta, bueno, baita ere paradogikoa, baina, bueno, oso grazioso aldi berean. Eta, bueno, pelikula zen bat ere graziosoa, baina, bueno. Drama pizkat, drama familiarrak, ez? Bai, drama, bai. Jo, ze importantia da, bai, improvisazioa teknika bezala txertatzea aktore lanean, esan nahi dut. Gidoi badago, eta askotan gidoi hori ikasi, eta gidoian agertzen den hori guztia gero trasladatu behar da, ez? Gorputzu eta trasladatu, baina, bueno, zen interesgarria den improvisazioari ere tartetxo bat ematea, ze azkenean aktoriaren zorkuntza bera ere txertatzea litzateke, ez? Kontua guztia. Bai, eta, bueno, gero ere adibidez antzerkian hori zuken saiatzen duzu, buelta asko ematen dizkiozu, laugarren pareta hori existitzen da, da ez dago publikoarekin interakzio zuzen, eta ez dakiz zer, baina posible ez da konfunditu. Eta hor, zuzeneko da, orduan egia da, improvisaketa lantzen baldin bada, eta hori ere teknika bezala garatzen baldin badezu, ematen dizkizu erramintzak, momentu hori kudeatu eta jarraitu ahal izateko. Nik esan nuke saiatzen ari gerala eta zergatik ez, egia da humorea errez sartzen dela, baina aldi beran ere zaila dela, horrek ditu, eta Robia, bai, generazio berriek egin dezatela humorea, gainera beraien errealitatetik ere, zeren bea egizabal baten errealitatea eta neria ere desberdina da. Ez da, zeren bera dago bere bizitzako punto batean, eta ninago nire bizitzako beste punto batean, baina 20 urteko bat bere bizitzako beste punto batean dago. Humore azken batean da, erraminta bat, pentsatzen duzun hori esateko, jolasteko, eta dena ez du zertan monologo tradizional baten barruan izan, hau da, pertsonaia batetik, niri antzerki batean umorea sartzea ere asko gustatzen zait, eta baita ere umore egiteko modu asko daude, eta dena ez du zertan izan, ja bat zara, niri batzan esatezu, ostras, ze ona, ez? Aztuan, beste estimulo bada, kontatzeko beste modu bada. I'm the sauce, and spaghetti, put it on you kinda. Eske hor gertatzen da adibidez, guri gertatzen zaigu, eta horrekoan bida, bea egizabalekin hau komentatu nun. Osea, umore izan barko nuke aske hau da, itzeginan beharko genuke nahi dugun guztiataz. Beste gauza da gustoko izan ala ez, beste gauza da, baina berez izan barko izateke librea, zer gertatzen da, gizartea ez dela. Librea, iritzi batzuk onartzen dira, estu batzuk ez dira onartzen. Adibidez gure kasuan, gertatzen dena da, guri egiten diguten feedbacka da, emakumeen kontuak egiten dituzue. Emakumeen kontuak dira zuenak, ez? Eta esaten duzu, egia da, markatu, emakumea naiz. Osea, hola, se me ocurre, emakumea naiz. Eta baina orokorrean umorearen kontzeptua daukaguna, hau da, neutroa den hori da, oraindikan gizarte batean erdigunean dagoen figura hori dela, eta kasu honetan dela gizona, heteroa, fish, txuria, baita ere, dagoela patroizeaz bat, eta beraiek gorputz horiek egiten dutenean umorea, beraientzat, esaten dela publiko guztientzat, eta guria da bakarrik emakumeentzat. Eta azten bali magera gaina termino oso biologististetan sartzen munduaren erdia gera. Badakite realitatea ez dela hori, baina sartzen bali magera horrela, munduaren erdia gera. Eta irudienez, munduaren erdi bat da hegemonia eta errealitate eta neutroa, eta gu bakarrik dira gure kontuak. Eta esaten zu, ez. Orduan, nik hitz egiten dut nire realitatetik, baina gainera batzutan ez desan hitzen egiten ni emakumea naiz eta emakumearen alde. Baina, klaro, nik pixari buruz hitz egiten bali bat, hitz egingo dut alua daukan pertsona baten errealitatetik. Jazta, orduan, eskenez jarriko zakila daukan errealitate bat ikezetak izer lan hori. Orduan, baina, klaro, eske guria dira bakarrik zuen gauzak, ez? Esaten zu. No sé, nire bizitza da, nire realitatea da, edo nire bizitzan, edo nire bizipenetan, edo ikusten detenaren inguruan hitz egiten dut. Ikusi da historikoki umoreak edukiduen erabilpen kasi zapaltzailea baita ere, eta horrek ere kondizionatu ditula kulturak eta pentsamenduak, adibidez, Euskaldun jatorra, lagunen laguna eta pertsona noblea,
pues, izaera nazionala sortzen hasi zenean, Espainia nazionalismoak erabiltzen zuen umorea egiteko modua zan, eta orain ja gu barneratu dugu eta orduan egiteituko euskaldun jator bat. Eta esatzen dut, nien nahi euskaldun jator bat, dena ez esatea, seriotik dira egiten hor. Erabiltzen da, bere garaian ere nazismoak egiten dituen humoresko binetak juduen sudurraren inguruan, esan nahi dut. Badauka ere konotazio zapaltzaile bat. Nire ustez, iraultzaileena da justu apurtzea jerarkia establezitu hori eta betik gora egitea, ez? Zeren, guk ere gutaz barra egiten duten bezala, guk ere egitatzen egiten ezaktu barra, ez? Piskatxo bat batzutan, sartzen gera, zaila da, oso zaila da. Oso zaila da, iraina ez, iraina. Eski, irain batzuk onartzen dira eta umorea dira, eta beste batzuk egiten direnan aldrebez, hori iraina da. Eta ez dut, zinegoak bezalako jaialdiak, nola aurkezlenanak, baina jartzen dituzten gaitxoak, horrek ere, niri ere, hausnartu, kuestionatu, eta baita ere, puntuataren nire burua exponitzeko aukera ere eman dit, eta niretzat oso aberasgarri izan da, maila personalean, oso aberasgarri izan da, eta ezagutzea errealitate desberdinak, eta baita ere, kuestionatzea nire pentsamendua. Eta, klaro, niri hori gertatzen zaidanean, pues, asko buruari buelta asko ematen dizkio eta bat sufritzen dut, baina eske gero oso aberasgarria da. Eta baita ere ikustea, kasu honetan nik 3. urtea da, eta pentsamenduaren evoluzioa, baita ere erdigunean jartzen direnean beste realitate batzuk, zeren egia da, oraindik ere pink washing eta gauza guzti honekin, imaginario kolektiboan dago errealitate zehatz bat, ez. Hurrengo urtean onartuko zenuke gonbidapena berriz ere? Ba eta eki, deituko didate, niri gonbidatzen bale manaute, nik, pozik ez hurrengoa, hor nijoa, aparte ja gero Arriaga baten egin alitzateko aukera, molatzen du, Bai. Eta gero ere, amagoia zen hizkuntzakoa ere ekartzen bale manaute, ja kasiko harreman baduka, baina, nik ulertuko nuke baita ere nahiko balute beste gorputz bat, beste realitate bat hor jarri, noski baiet, eta logiko nahi ditiko litzaidake, baina gonbidatzen baraute, ni aiak jo, ni postozik. I'm the sauce and spaghetti, put it on you kinda. Prest? Bai. Zein da gehien guztoko ezun, soinua edo hotxa? Biolinarena edo, adibidez. Zein da gehien guztoko ezun, usaina? Horai tortzen limoiarena, gazia, azidoak, gustan zizkit azidoak. Zein da gehien guztoko ezun, ehundura? Hombre, azalaren goxetasuna, Zaporea? Zaporea, gazia. Bai, gazia. Zein da gehien guztoko ezun, instantania, irudia edo argazki? Pues bida, daukat bat, nire aitxitxarekin, instantanea minitunean 3 egun, hola zegoela, perfilez, eta beratane irribarriz. Hori da, nire munduko argazkirik guztokoena. Hori da, daukat, bihotzean hori. Zure krasen bat aitortuko zeniake? Inés Osinaga. Inés Osinaga. Inés Bose, claro. Sin duda, sin duda. Ezagutzen duen, así que imaginatu nola jarri nintzen. Inés Osinaga. Zure estadarriko aktorerik gogokoena o gogokoenetariko bat? Bueno, esango dut Edurne Azkarate nire laguna delako. Bai. Ez, baina egia asko gustatzen zaidala. Eta ez dakit, adintarte desberdina, itziarritu nire asko gustatzen zait, Kontxo Odriozola ere asko gustatzen zitzaidan, Maria Luisa hori historikoa da, eta, segurazki, hasiko nintzak izenak ematen bata bestiaren atzetik, baina, da, aukeratuko da nuke. Zein izan da zure azken bidaia? Espate, nahu naiz ni? Lisboara, hola, internazionala Lisboara. Eta beste Bilbora ere jo nintzen, ez dakizu, ni Bilbora ni joan bakoitzan iten. Zertan zara superona, Nerea? Ez dakit. Ez nuke esango, konsideratzen dut belarri ona musikarentzat. Bida, ez dut musika ikasi, baina
Ustez, belarri ona, ahotsarentzat belarri ona daukat. Segituan nabaritzen dut, bida, ona naiz tiketan, observatzen jendiaren tikak. Bai, hori hortan oso ona naiz. Segituan harrapatzen dut pertsonaren tik bat, bai, eta gero ordu dakit imitatzen ondo. Osea, bida, hori badakit egiten. Gero esango jazu zein da nerea, bale? Zertan zara traketxa? Pues bida, naiz oso traketxa ligatzen. Desastre bat. Bai. Jartzen ez super urduri eta naiz desastre bat. Ai, ama. Nere imaginarioa naiz la leche, baina gero momentu horietan jartzen ez hain urduri dela patetikoa, baina, bueno, grazia dago horren barruan, baina... Osea, improvisaketak ez zertarako balio, porque... Hor blokeatuta. Bai, Zein izan da, azken urtean gehien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizun? Azken urtean, pues bida, entzun dut asko Olatz Salvador. Hor dago abesti bat korapilatzen, dela historikoa, baina ez dakit asko gustatzen zait eta iradokitzen dizkit, pues sentsazio pila, momentu pila, eta pertsona batzuk ere etortzezkit burura orduan, pues bai, asko entzuten dedan abestia da. Nola, nagonean pixka bat, pues jartzen dut Olatz Salvador eta disfrutatzen dut pilo bat, berantzunak. Bai, musika ederra egiten du, bai. Oso paradogikoa da bizitza, ze Edurne eta zu lagunak zeate, eta justo Edori ahaztu egin zitzaiten botatzea Edurneren galdera. Orduan Edurneren galdera dizut. Bale. Eta uste badakizula zein dan. Ez dakit zein dan, zeren enitzan amaierara iritsi. Ez dakit, zein da galdera! Sí, ya me las veo, sabak izin da, tipo, vale, bota. Ez dakit nostaren, baino Ernai edo GKS. Joder! 22 urte ditut, zinik ja superatu dut hori. Guztio Ernai, San Berde. Madre mía, ni nago este punto batean, ja, ni... Ja, señora que da. Ni señora bat naiz, señora que da, ni nago dolores logika, osea, ni nago takatakaren irautzan, osea... Bai. Seguraski nire gaztetakoak, seguraski ongo zala Ernai, seguraski ongo zela, bueno, ja guzti naiz, vale. Baina gaur egun, ni nago Bigune feministaren 20. urte hurrenan pentsatzen. Osea, ni hor nago, bale, orduan... Bueno, orduan igual, sortu barko nuke beste kolektibo badala, senyoren kolektibo feminista. SKF bat. Bai, SKF. Bai, SKF. Pues geratzen gara eta sortzen dugu. Problemi gabe. Ba, listo, Nerea, gustora egontzea? Ba, oso gustora. Tita pasatza denbora egia esan. Ba, mila esker, nire azken gonbidatua izatagatik. Eskerrik asko zuri gonbidatzeagatik. Aio. Agur. Korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola askatu. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Gauza serioekin gatoz, beti bezala. Aizue, 50 urte beteko dituela UEUk. Badakizu zer den, asko ziur ezetz, baina 50 urte hauetan akademian eta oro har Euskal Herrian ekarpen handia egin duen akademia erakunde txit gorena. Eta txit gorentasun horretatik ze gauza hoberik etzai okurritu webseri bat egitea 50 urteak ospatzeko. Besteak beste gauza gehiago egiten ari zaretela badakigu, baina webseriaren aurrerapen bat zergatik 11ak telebistan estreinatuko duelako nahieran daukazue eta baita emisioan ere asteburu osoan zehar.
Sintonia gustatu zaizu, ez? Tinton, tintanton. Ze bizimodu dauka bekadun batek. Ez dizuek gezurik esango. Lana bilatzea gogorra da. Sentitzen dugu, baina etzera bilatzen dugun pertsona. Enpresa honetan, iniziatiba duten pertsonak behar ditugu. Eta bukatzeko esaldi humilagarriena. Zorte on. Ez esan, ez duzuela empatizatu, bizitzan gauzak okerrera joaten hasten diren horretan, autoa estabil edo, ez, itxidura zentralizatu horrek ere ez du funtzionatzen. Lan entrevista batera joan eta zorte on hori ez da, segun nola harrapatzen zaituen. Baina batzutan, pentsatuko bat baina gehiagok, azte librada egin nuen, ala? Bai, sartu. Kanpoan etxongo zaitu ziren. Eskerrik asko. Bueno, badakizu oso momentu berezien etorri zarela, ezta? Bai. Bai. Asmo handiak ditugu, etorkizunera begira jarri gara. Eta nahi dugu zu bat gehiago izatea. Gutako bat. Hau zer da, sekta bat? Errepikatu nirekin. U, E, U. U, E, U. Fuerte! U, E, U. U, E, U. Hori da, hori gara. U, E, U. Eta nahi dut hori entzuten duzunean etxean zaudela sentitzea. Ados? Bai, ados. Eder. Bekaduna, gizajoa bekaduna, eta bekadun izatea tokatu zaiz segun guzti ok, ezta? Ba, tira, UEUk bere urte horrena ospatzeko ideia bikain hau izan duela, eta honezkero, estreinatu berri 11 telebistan, edo nahi eran eskura izango duzuen eran, edo asteburuan esaztu, eguardeko ordu baten, eta iluntzeko 8etan hori izango duzuela, eta nahi eran ere bai. Bekadunaren webseria estreinatuko dugu 11 telebistan egunotan, baina ez da izango estreinu bakarra, izan ere datorren astean, periferiaren mugak dokumentala Mondragon Unibertsitatetik den ez da paranda, Dokumentala hau sortzen da unibertsitate garaian, unibertsitatea batera indugu eta orduan ezagutu ginen lehenengo mailan. Bertan ikusi genuen ja lehenengo mailan bakoitzak euskararekiko errealitate oso ezberdin bat genuela. Eta orduan, 4. mailan, gradukarako lana egiterako orduan ikusi genuen aukera bat horri buruz gehiago ikertzeko eta horri buruz lan bat egiteko. Orduan, hasi ginen ikertzen, eta ikusi genuen ahotsak.eusek ikertzen zuela euskararen inguruan eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi genuen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantses estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan ikuste pixkat hortik sortzen dela, ez? Baita ere, jakitea euskara legalki ofiziala ezan eremutan nola emateuen aurrea, ez ala berdina bai batzuk ezin dutela hezkuntza publiko bat euskaraz eman edo eta horrek nola eragiten duen ikustea edo transmisioan eta bilakaeran 60. hamarkadetik ze bilakara ondan, denetan berdina ondan, ez? Hor pixka jakin hori. Hasi behar genuen zerotikan. Hasian ikertu behar genuen guain arte indazion lan guztia eta orduan, normala meze igual, zona batzutatikan kriston informazio pila lortu genuen, baina beste zonatikan etxeon ezer. Ikuste dugu egin dugula oso lan potente bat, bai dokumental aldetik izan dela ikusi duguna, baina gero ere txosten bat egin dugu, ikerketa bat egin dugu, eta hori oso baliagarria izan daiteke hemendik aurrera egongo den euskararen garapen eta sustapen guzti horretan jakiteko nondik gatozen leku bakoitzean. Bai, gure ustez gure aletxoa txikila ondia izan, jarri deu, Euskal Periferian, Euskal Komunitatea bintzat eman dieu, saiatu gara ematen testigantzoekin.
eta espero du etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Horixe ba, estreinuak Amaika Telebistan, webseriak UEU-ren eskutik, eta dokumentala berriz MU-tik. Bueno, aizue, badakizue, eskuzabalik beti, eta dokumental eta euskararekin lotutako ekoizpen, lanketa eta barri ere, noski, alfombra gorria. Eta gaur, beste behin ere, asteartea da. Anécdota da bastante heavia. Nik konteko de mi propia experiencia. Primera persona. Ni etxean nagoenean, etxean bakarrik baldin banago bilusi nago. Zer esan nahi du, askotan galetu dugu izan dugu, ez? Hausnarketa, Faxismoaren denboran hasi gintuzten. Goratzen dut urte horietan, 14-15 urtekin, erabaki genuen ilusio handia euskara errekuperatzea eta euskara zede. Orain, hona bueltatu nahi zenean, obserbatu dut, gazteak rekuperatzen dutela erdera ilusio itzelarekin, ezta. Pixka bat kontraste horrekin, pixka harrituta nago, ezta. Anécdota da bastante heavia. Nik konteko de mi propia experiencia. Primera persona. Ni etxean nagoenean, etxean bakarrik baldin banago bilusi nago. Zer esan nahi du, askotan galetu dugu izan dugu, ez? Hausnarketa, Enak izan ziten, jun bezala masajistana, eta kotxeakin konprak ekarriko zituen, eta mitiko astensorian lagatzen dituzula, eta gero nik hartzen dut astensorietikan, eta etxeat. Bazen man, enaiz jungo bilusik, petoa jarriko dut. Gatzezula hemendikan, eta ikusten naizula dana. Jun nintzen, astensorera, eta hartu nituen motzak, eta remendentzun bum! No, etxeko atia. Mobil gabe, giltz gabe, eta bilusik. Ez dugu azaldu behar, Ze hostia egitetoin. Preokupazio bakarra etzan, nago portalian bilusik, ez. Entrenan ekala. Eta jun nintzen lehenengoko bana. Gaina esan zarba, tío. Pobre. Jun nintzen poetakin tipo, hola, en plan, dara eskutatzen. Eta zonion, apa, perdona, puedo hacer una llamada. Eta momentu berdan, okurri uzitzaiten bakarra. Nire laguna dituko diot, tu txurru, ni juela entrenara. Hau gertauza eta no seke, esan entrenadori daik, que no llego, tío, no llego. Vale, venga, gur. Eta esan nion, tipiari, eskerrik asko. Nintzen berriro, etxeko atera, eta nik, ze hostia, ine llamada bat ez dut, ize soluzionau. Ahí va la hostia. Zesan, lehenguana berriro nahi jongo, laugarrenekoana jongo nahi, ala bastante majoak jotzia daria, eta laurteko umeak irekizitatia. Tipia hola, nik hau indio. Gutxi goia bila, ez? Badago zure ama, nire ama, eta nik, ez aio zutortzeko. Adetin llamada bat, eta ama ideitu nion, klaro, bera ezintzan etorri, eta ama gehitu zion, aitxitxeari, etortzeko. Pasanitun, portalian, 30 minutu, hola, eserita, bezinoak pasatzen, eta gero aitxitxea etorri zan, irekiziten atia, entrenara junintzen, eta bueno. Hori da, lo más random que me ha pasado. Así la de